kartzel izan da, emakumeen kartzel ipinu. 1928an hasieran sortu zen hori kartzeli emakumeentzako. Andrak ausien, bai, ondak asko ez horrentzakoak, kartzelan, Saturraren, da Andraren kartzeli esan. Da hiru urte eurien kartzelan, han humedade hartien da txarto, da, bueno, ba, hiru urtein egin zetxu esan egin bieldu zetxan, ba, hiru urte luze da gero, etxean faltako hortako, da etxean hon ziren, batzuk ziren amalabak. Da jentia, bueno, egun duetan ez horiena egin, txarrik. Baina, ni pentsot ziela, hor duen denporan, emakumeek apunteute batzuk izan, da, arek guztizek danak sartu zetxu esan kartzelara. Da, amalabak, da, ama, ba, santa bat, da, alabie be, ba, neska gaztia, ama sortzea emberetzi urte ingurukoak, da, bueno, ze txarreken gorien, ba, da, arepe, kartzelan. Zarrontatik egon ziren pilo bat Saturraren. Claro, pilo bat, demendik egon ziren. Ba, dintzu, beren izeko eta beren lengu zine, be, bai. Ama zazpi urtegaz, lengu zine, nire ama lengu zine, Saturraranera, abertze... Da, klar, abe izen zen politika, eti, klaro. Olen, egozien... Asko, amen, Andra asko. Erriko Andra guztizek kartzeletan. Kartzeletan. Da, Maria Luisaren, zera... Ama, Juanita. Juanita Urkidi, zelan da. Abermiotarra zan, baina, bueno. Urkidi haitxe izen zen. Ah, bueno, bastak. Ez da, Juanita, nostu galdan. Bueno, da, hori egon zen Saturraranen, baina, igual bost urte. Da, bestiok horrek nire ama hile batzuk. Baina, ze unhi euki eban, da gero arek lagunek egin eutzen, da ikusten eban ezala lelokeriek aitik. Ama eta konturat... Enbiditze pakarki izan ziren, bekaitzak eta hori. Zer dalata? Ba, nazionalista dalako. Horri pinen dago. Se presentó al ayuntamiento y el alcalde dijo, como, si usted tiene que estar en la cárcel. Eta que guzea haitik. Da, bueno, dorduen nire zinua emotzen, Bilbon non biziten. En La Peña, Arrigorreaga, Calle Santa Isabel, primero, no seke. Da, handik egun bireto, etorri ziren. Da, etorri ziren, da gero, preso, eroaben, lehenengo larrina gara. Gero, txarla ego duen, da gero, Saturranak. Orduan, hemen berez guk ez geukuan arekiko tatu egisebez. Daga, ondarroge binorrezo bat. Eta berez jentia zizan, bere borondatez, baretxe jateko zuzer eruten azizan. Orduan, askore eruten. Nireue juten izan, domeketan arrazalin, lau batea zuten izan, paket eruten genduen, amakipini jateko zuzer, arraine eta bienite, erute arraxe. Lagutzaile egizatzen gakoen horretu. Ondarrotik, kaminu beti jutezin, beste batzok eguen eta behutezin. Jute ginen gu arraxe, batzua, nire arrabi jutezan beste etxe bateko jateko erute ara. Baina gaztiagoa. Darek izatean, ebrei lagate dutzen dela atin barrure zartzen mojak gana. Da mojak hartze benela eta ebrei kontorrate benela. Ni juten itxana lagun bateaz, kanpoko ati zarreran, ba hartzezko soldau jateko lagaten genduen, akabo. Ondarrote jente asko gutezan jateko eruteak. Ondarroko jendik erutetzen jateko. Jateko erutetzen. Eta ondarrote asko gutezen ara. Eta gero baitxe etxe ben, ba horreke, hori amake Andrak, hori hori kontatu lortze ben, ez da bat, gu humi jute ginen, bandatu betxea. Andra gerokun lortze ben, lortu isa ben denporiaz, horrek emakume batzu puntu etxen da, ikisen jertzak eta etxen da, olako gauzak. Hor du, gebiri eskusen, jertzak, neurite arrabagaztik eskusen neurisak hartu, lan nierun, eta esan, haulako neurisak, haunen beste urteak azonek, olako jertzak egin, ahalo berazio zeu kobratearen eurak, ikisearen. Horra sartze zinpresak etorri zin batzuk eurak umetxik izak lindak razela. Beste batzuk estat mundatu zela. Eta hor duen, umetxik izak, irurtetik goruzkuk, etxeben, umik etxeben eurak, honen falangeko emakumik, femeninako eta gota ezin, dirodunak eta umik hartu duan, oztu umik, amari eskutatik ikendu, da eurak erute ben, da eurak beste batzua izaltzeko, eta holanik eta etxeben, ume asko, da legipini ben, holan dala irurte arte, irurtetik,
irurte arte duen egizeinkin bertan. Baina irurtetik aurre ez zeinkin eukitu. Orduan etxen horretxe jente horrek erun etxe zizun. Da, ondarrun, ba, holan familiesek egizena, presak egizena, esatek egin duen, ba, hoxe laguntasuna emote dutzenak, ba, batzuk egin lortu ben, irurte baino lehen, unmia eta euraneko etxea, aman konformidadiaz. Da, euraneko etxin hazi. Da, horrek libra etxezik gero kentzi amai eskutatik. Da, holan kaso batzuk egin duiz, Marian Laura, bai. Pasion, bai. Eta hori txek, iru laukazo ondiz, eta ondi ondarrun bizitzen da zenak. Han jaixuk egon zine hemen eskabi, han txek jaixutako gamengo xe ondarrutarrak hartute, bertako etxeako, bai. Eta gero umipe izan, eta hemen txe bizir izan epe bai umik, neska motilak, ondarrun gelditzu zinak. Da gero urtik pasata gero ama kartzelatik urte banen, ba bitxardi jatek urte zen horre familia horrek. Da horrexek untzan, eta batzuk horre ontzin denpora baten, da gero euran herrirek untzin. Beste batzuk euran unmi hemen lagaben, beste batzuk unmi ez bizitzen gehiatu zin, eta bizi guzti ametxe iban, pasionen amak ametxe iban. Pasion beran unmi ametxe esko esan ondarrutarra da ondarro bizirea. Da, hau Pilarren amabe, iru mea zero etorri izan Madri txiki. Geure zaukirekuk. Eta alan zen ba, gurasuk hilde, baina gero umi gamentxe gehiatu. Bizit izin zen, joan zen ara. Zartu, zaturran zartu, da segit duen egon zen lonja bat, lonja bat. Da ara joaten ziren, presa guztizek, batez behar, familie torten bazan. Da, orduan behar nire joan nintzen, da, ama beste partetik ez date ban. Jo quiero abrazar a mi hijo, jo quiero abrazar a mi hijo, jo quiero abrazar a mi hijo. Denbora guztetien horan. Da, soldadu bete, buelta, buelta, kaolan hilzen, erdizen, rin, ran, rin, ran, rin, ran. Hain beste bider zan hori, ba, orduan ez hau zan militarrari. Mi teniente, no sé si era mi teniente o mi capitán, esa señora está todo el tiempo diciendo que quiere abrazar a su hijo. Sí, sí, digo. Y chine, déjame a mí. Da orduen etorri zen, nire ondora, eta gizei zen, capitana edo teniente edo zer. Zaten, chaval, te pones ahí donde, como de aquí, donde amago. Por allí va a pasar tu madre. Y le vas a saludar. Bueno, tú ponte allí. La Juan Inzen. La Andy que. Momentu baten bat, orandra bat, arinke, arin, nene. La hartu zen doste taz mosuke benegarrez horatu ez gero soltau ezin da azken nien esatzen tendientien, bueno ja pasau la hora e uste a la cárcel y uste allí al edificio ese que está ahí y este chico que vaya a casa da horan txizen da joan zen negarrez. Denpora guztizien negarraz. Hori deukete, gorduen. Holantxek izaltzen hori laburte iban horrek, laburte ez, zei urte iban horrek hartzen di horrek, berrota laur arte iban.